estando eta goikosle eta zunegarrez hola. Estoy de camino. Pablo, yo no he hecho ninguna transferencia. ¿Cómo que no? ¿Estamos en ese plan? ¿Por qué no me dices la verdad de una vez, Eva? ¿Quién es ese tío con el que sales en los stories? ¿Pero qué tío? Si yo no he quedado con nadie. ¿Quién te ha dicho eso? Pablo? ¿Quién te ha dicho? ¡¡Pablo! Pero bueno, tú ya lo sabes. ¿El qué? Pues que eres muy guapa. Eres la más guapa de clase. Ya lo sabes. ¿Te sorprende que te lo diga? No sé, tienes algo misterioso que me mola. ¿Tendrás a los tíos? ¿Qué va? Que no. Para mí eres muy guapa. Pues gracias. De hecho, eres más guapa que Alice. ¿Te has puesto roja? No me he puesto roja. Te has puesto roja. ¿Que no me he puesto roja? A ver. No. Estoy roja. Estoy roja. Orduan akelarrean parte hartu zenuela aitortzen duzu. Atera etorri nahiko zenuke? Ongi pasako ginateke, aintzinean bezala. Zer nahi du berorrek? Pertzea urtsu bat, oparitzeko? Non dago ebatzi zenuen eskakoa. Etzazu berarekin ordaindu zuen alabaren sortea. Oraindik zure bizitza salba dezakezu. Nire alaba bizirik dago. Zure eskuetan, gure patua duzu. Jangoikoaren eskuetan dago. Nik zu horrela ikusteo. Gustuko duak usten duzu. Egizu, zure nola, zure kontzientziak erraten dizun. Nik uste diruneiko dakaula kapitulo batzuk grabatzeko. Pentsatu dut, itea dakaula ez dakit, mozorroekin, espazio desberdinak erabili, energia... Ida, gainez gaur, bazkari familiarra daukat, eta pentsatu dut diru eskatuko dietela. Ze, azken finean, pornoa adin guztietakoa kontsumitzen dute, ez da? Familiakoa. Bai? Aitane, kaixo mai naiz. Esan? Bai, bilera egin deula eta lehengo esan izuna. Prezioa bere hortan mantenduko dugu. Oso merkia iruditzen zait ordainduko diazuna kiloagatik. Aitane, edo hartzen duzu eskaintzen dizudana edo beste batengana. Baina urte oso lanen aituta geho, lehengo urte baino gutxiago ordaindu behar aldi guztue. Ja, ezin dut beste zerrein, nekazaritza beltzantzat hartzain sailaren agindua besteik ez ditu jasotzen. Ezin dut beste zerrein. Aldaketa klimatikoa dakan eraginakin ez behi guztue launtzaik ematen ezingo deu aurrea jun. Azkenian etxeko lur guzti saldu beharko jut. Aitane, oso ondo ulertzen dut, esatzen dezuna. Hobe izango da beste un baten hitzik hemen dut, bale? Torriko naiz eta hitzingo dut, bai guain lane jarraitu behar. Frase 1. Ay, estoy tan cansada. Ya es la 1 y tengo que preparar aún la comida. Ahora te sombras. Los coges. Claro, con los cuchillos servicial y coqueta podré preparar mucho antes los filetes a mi marido. Y sonríes. Pero con entusiasmo. Ahí. Bien. Manténme la sonrisa. La sonrisa. Manténme la sonrisa.
Rafael, ez duzu ezer esateko? Ana ez da momentua, Eta noiz izango da momentua? Herru guztia dago berdinataz hitz egiten. Ama etorri zei galdezka eta ez du jakin zer erantzun. Rafael! Ze uste duzu? Nola pentsatu dezakezu hori? Ze hostia izango nahi den marikoia! Mama ofizinara. Beti bezala, ezta? Zut da zure hauteskundeak! Kontua da, negozio txiki bat jarri nahi deula martxan, eta, bakizue hasierak ez diala errexak, eta, inbertitin behar dela. Ondo, Leire, ondo. Horako jendia berdu herri honek. Jende ausarta, emprendedoria, Funtzionarioz beteta daude bazterrak? Arrazoi da duzu. Bueno, hartu duzu txiki bat. Txiki bat. Saba. Bai, bida. Eta kontua da, biabilidade plan bat indeula, eta pentsatu deu bideoa grabatuko diteula. Baina, ze bideo mota, hola, Konkiz eta Masterchef eta antzeko horietakoak? Famosos de la isla. Ez. Guk ingo dugu pixukidean artean, eta, badakizu gain feminismoa indarrean daola, eta pentsatu dugu, bideo porno feministak itea.